Egunon, berriz ere, badirudi danak pres gaudela. Oso berandu goaz, baino berri on bat ere badakat, ze, orain egingo duguna lehenengo saioan ere ongi etorrian agertu da, orduan, hor tartetxo bat berreskoratuko dugu, eta ala eta guztiz ere, saio hau egingo dugu apurtxo bat laburrago, azkenekoa ere apurtxo bat laburrago, baino bai, esaten dizuet, bazkalduko dugula ere zertxo bait beranduago. Orduan, tarte honetan ez baduzu kroasan hartu, urrengo etenalditxoan zerbait hartu. Egingo duguna arain dinamika bat da, saiatuko gara taldeka, aurtengo eta datorren urteko erronkei buruz hausnarketa bat egiten. Horretarako egingo duguna da, hasiera honetan guk plazaratuko dizkizuegu edo botako dizkizuegu pare bat galdera. Esan dudan bezala erantzun batzuk eta iruzkin batzuk egin dituzue lehenengo saioan. Eta horretarako jarriko gara Zoomen bidez taldeka. Gero, gonbita ingo dizuet, igual Paula eta Maider ratxera juteko, hango taldeekin, zuen Zoom taldeetan, Maider igual ez taldea hemen dauka, baina igual Esti edo Imanol gora juteko, eta horrela, sala guztian zehar, taldetxoetan egon alizateko Zoomen bidez. Ze ideia da, gutxi gora bera, danok daukazue Zoom taldetxo bat, eta gero ustut Esti eta Paula zaudete talde berdinean, orain esango. Zu behiok zaudete, bale. Talde berdinean, orduan, banatuko gara gelan, eta hori egingo dugu. Aitortzen dut, lehenengo aldia dela, horrelako dinamika baten parte hartzen dudala eta gidatzen dudala. Orduan, goizen esan bezala, zuzeneko arazotxoak espero ditugu, espero dut honetan ere arazo gehiagiz izatea, eta espero dut denon artean moldatuko garela. Ideia zein da? Batez ere pandemia, bai. Bai, Zoomekin lagundu aldio norbaitek, Maiderri, mesedez. Garbinek lagunduko dizu. Idea da, pandemia ostean edo ez dakit, behintzat batzuk itxialdia bukatu dugun honetan, eta momentu honetan euskalki ikasketak nazio artean nola egin, ez? Eta horretarako bi galderei erantzutea eskatuko dizuegu. Taldeka egingo duzuenez, aukeratu bozera malemat talde bakoitzean, izango dituzue 15 bat minutu hor taldeka hitz egiteko, eta erantzun beharreko galderak edo bi dira. Alde batetik oso errazak dira, eta batez ere nondik lotu edo nondik heldu laguntzeko botako dizkizuegu. Bata da, euskal ikasketak atzerrian online edo hibridoan emateak zer zeltasun erantzi ekarri dizkizuen eta ekarriko dizkizuen etorkizunean, urrengo hilabeteetan nahi zuzen ere. Esan bezala, goizean ja agertu dira zenbait. Eta gero, bigarren bat izango litzateke, egoera berri honetan ze izango dan mesedegarri. Eta batez ere hemen hiru gauza berri edo hiru gauza desberdin nola egin ditzakezue urrengo urtean eta irakurleekin lankidentzat izango litzateke ideia, ez? Hiru gauza berri eta elkarlanean ia ze hiru gauza berri egin alditu zuen. Hori izango litzateke batez ere moina. Ikusi duzuenez, galdera zertxobait gehiago zehaztu dugu, eta ideia hori izango litzateke. Ze gauza berri
egin aldituzue urrengo hilabetetan, orain arte izan duzuen esperientzarekin eta etorkizunara begira espero duzuen egoerarekin edo dakizuenarekin. Esan bezala, 15 minutu emango dizkizuegu horrela taldeka erantzuteko, eta, bai, beste gauza bat aipatu nahi genuen talde bilerekin hasi baino lehen, eta bidali genizuen inkestaren erantzunak dira. Erantzunak ere goizean aipatu dituzue zenbait. Azteko eskerrak eman behar dizkizuegu galdetegia erantzun izanagatik eta zuen ekarpenengatik. Galdetu genizuen tresnen inguruan eta ikusi dugu atxoko gaiari heldutare nahiko aniztasun egondala tresnen inguruan eta nahizko tresna desberdinak erabili dituzuela. Erabili dituzue Moodle, Google Classroom, Zoom, Bibi Collaborative, G Suite eta fonetika lantzeko aplikazioak, maila basuetarako bideoak eta jolasak. Hau da, denetarik erabili duzue. Eta, galdetu dizueguenean ere, ia zein izan diran, metodologiari begira ia zeintzuk diran behar dituzuen laguntzak eta esan duzue batez ere ikasleen jarraipenak nola egin edo hori nola egin aldituzuen, nola ebaluatu online eta tutoretzak nola egin. Horiek badirudi direla zuen preokupazio edo behar nagusienak. Bukatzeko, komentatuko dizuet ere, eta oso eskertzekoa dela, eta Etxeparek nik uste dute asko eskertzen dizuela, egin duzuen lana, ze orokorrean online lan egiteko eta online eskolak emateko, eskarmentua eskaza zan, eta oso ondo egin duzue, lan handia egin duzue, eta zuen ikasleek ere baloratu dutela nabarmena da. Eta egin dituzuen proposamen artean, daude horko paragrafo horretan dauzkazuenak, eta dira, batez ere, sarean doakoak diren tresna eta baliabideak partetzak kontxo, nahi dut superarin jun, eta trabatzen nahi naiz. Ideia da, sarean doakoak diren tresna eta baliabideak partekatzeko saioren bat, hori izango litzateke batiz ere teknologiari lotutakoak, oraintxe aipatu ditudan hoiei lotuta, ikasleen parte hartzea motivazioa eta talde dinamikak nola egin, nola jorratu, ahozkotasuna lantzeko moduei buruzko tailer bat, ahozkotasuna da tailer berri bat, ze hori guk ez geneukan pentsauta, eta hor dago ideia, igual komenigarria da ere, zuen artean komentatzea ia hori ze iruditzen zaizuen, ze zaizuen iruditzen, da horrelakoak. Tailerrak online egitea dinamikak antolatzeko, lankidetza ikas estrategiak online erabiltzeko, hori bai dago lotuta, gu pentsatuta geneukan mintegi batekin, sarea nolabait indartzeko edo lotzeko eta hobetzeko horretan, eta gero film labur eta film luzeen sorta. Horren inguruan, Garbinek eta Enekok berri onak emango dizkizue, ze horretan lanean ari gara, hasi garelako gu ere, itxialdian eta egoera berriari lotuta materialgintza zuekin ere lantzen. Bukatzeko inkestarekin bai esatea aipatu genituen mintegi guztiak, bai kompetentzia digitalei lotuta daudenak, ikasleen parteatzeari, motivazioari, talde dinamikei, gero irakurlen arteko sendotzeko tailerra eta kulturekintzak online egiteko tailerrak danak printzipioz oso interesgarriak iruditu zaizkizuela. Azkeneko biak hau da kulturaekintzak eta irakurlen arteko tailerra hori dira apurtxu bat interes txikiagoa daukatenak, erantzun gutxiago jaso dituztenak, baina dira gehiengoa jaso dituzte 12, honek jaso dituzte 10 edo 11.
handea nirik ez dago, orduan, bueno, printzipioz, posik gaude, gu pentsatzen genuena ere zuentzat interesgarria da, saiatuko gara udazkenean tailer bat, pare bat egiten, orduan, hori igual ere orain baloratu dezakezue, eta azkenik, atzo eskatu zidaten, eta parentesi gisa, Arian liburuekin izan dugun harreman horretan, bai aipatzea digitalki gehiengoari argi geneuzkanak ze behar zenuten bidali dizkizueguela, baino beste erosketa bat egingo dugula, eta eskatu ez, gakorik jaso ez duzuenok hori da ez geneukalako argi zer behar zenuten, ze azkenean 4 material tipo dago, irakasle ikasle, kuaderno eta liburu. Eta askotan ez dugu jakin zehatz mehatz ze behar zenuten, orduan berriz ere galdetuko dizuegu orain online, inkesta baten bidez, askoz ere errazago eta arinagoa da, eta bakarren bat faltatzen zaigu lehenengo erosketa horretan banatzeko, eta beste eskaera bat egingo dugu, eta hori egiteko aukera izango duzue. Orduan, hau guztia esan da, oso harin esan dut, espero dut ulertu izana, ondo esplikatzea, eta izango ditugu orain 15 minutu, hau da, ordu bata eta 21 minutuak arte edo, egingo dugu eta 25, jartzen garen bitartean eta, hori, 15-21 minutu taldeka egiteko. Taldeak. Uste dut badauzkazuela, baina errepikatuko dizkizuet. Momentutxu bat. Aldatu ditugu. Bale, momentutxu bat ze... Noke jakiteko, hainaiz hemen aretoan dauden parte hartzaileak Zoomen ere onartzen, eta hortik aurrea ja langelak osatuko ditugu, bai? Irunaka uste dute lana ingo dezuela. Igual esan taldeak, igual, eta... Parkatu. Eta nola egiten duzu? Azaldu, mesedez. Aupa, txorra bat da, baina esango tzuet. Amatak? Bai, parkatu. Bale, txorra bat da, baina nire klasekoekin, Zooman abantaiak aprobetsatzeko, aldatu egiten dut nire fondoa klase bakoitzean, eta orduan klaseko lehenengo 2 minutuak warm-up moduan edo, klase hasteko eta euskeraz hasteko, nik esaten diet, hau dela non dago Wall-Iren euskal bertsioa, orduan non dago Pauli. Eta non dago Pauli, egun bakoitzan leku desberdin, Euskadiko leku desberdin batean nago, eta orduan haiek ikusi behar dabe, ze detaile aurkitzen da bien argazkixan, eta gero galderak egiten dizkiate euskeraz, Bizkaian dago, edo baso bat da, edo parke natural bat da, eta azaltze joten naz, eta asmatzen dutenien, kontatzen dita purtxo bat, testu inguruan historia, ez dakit, iparralden badago, edo Nafarroako leku bat, edo museoa bada, edo... Eta klase hasteko oso ondo funtzionatzen da, batzutan astu iten jate, beti pintzen dut bat ezberdina, baina batzutan astu iten jate, da orduan nire ikasaltako bateko beti izate, Poli, eta non zaude gaur? Así que klase hasteko ez dakit, niri funtzionatzea ez dakit. Bale, orain Garbinek esango dizkigu gelak, egingo ditu online, eta, ikusiko duzue, bakoitzak zuen taldetxoa hor Zoomen.
hasiko gara, ondo iruditzen bazaizu erain, zeintzuk izan diren zuren 3 proposamen horiek, alde txarrak, alde onak, ia ze ateratzen, ia zer detzen da zaigun. Nor nahi du hasi? Andrea, eta egiten du horrela. Barkatu ni? Bai. Badabilez? Zein Andrea. Andrea. Bale, guk lehenengo galderari erantzun emateko bi deia aipatu ditugu. Batetik zailtasun handiena taldearen nortasun edo konplitzitatea sortzearena. Afektibotasun, ez? Edo taldea sortzearena, ez? Esan dugu hori euskerako klaseetan oso garrantzitsua izaten dela, ez? Haiek arrotasuna izaten dutela bai, ez? Eta pozik hartzen dutela talde, sartzen direla, ez? Taldeko dinamika horretan, pixkanaka, eta online bidez oso zaila izango dela hori lantzea. Eta ez dakigu nola halko genuken hori ondo landu, ez? Edo posible den online klasen bitartez. Bigarren ideia da, Etxeparek Zoom profesionalak egiteko aukera emango ligukeen. Nire kasuan bi kolaborei daukate unibertsitatean, eta ez daukat arazorik bideokonferentziak egiteko eta bar, baina beraien kasuan bai, ez dute Zoom bai, Maitena eta Aitor Arruzarekin. Aitorek erabili izan du beste laneko kontua, baina Maitenak ezin izan du. Orduan, Zoom ondo funtzionatzen du, baina, klaro, ez baduzu profesional perfila, 45 minutuko klaseak bakarri dauzkazu, ez? Eta hori azkenean muga handi bada. Bigarren galderari erantzuna emateko, ideia txikitxo batzuk aipatu ditugu, bata lehenengoa ez, gure buruak formatzea, eta formakuntza horretan jarraitzea. Beste ideia bat izan da materiala elkarbanatzea irakurleen artean, nahiz eta batzutan zaila izaten den ere, azkenean bakoitzak bere jatorrizko hizkuntzarekin o lekuko hizkuntzarekin egiten ditulako materialak, ez? Euskera eta lekuko hizkuntza beste hizkuntzarekin. Eta beste ideia bat izan da, Zoomek ematen duen aukera on bat aprobetxatzea eta da, agian ordu erdiz edo, irakasle batek beste eskola baten klaseak ematea. Hau da, Frankfurteko irakasleak Bartzelona den, edo Bartzelonakoak Santa Barbaran, edo horrelako zeozerez, ikasleek ikusteko sare hori eta aukera izateko beste pertsona bat eta beste euskara hitz egiteko modua entzuteko, ez? Ordu erdiz bada ere, agian ez du zertan ordu erdiko klase bat izan behar. Eta azken ideia, baina zaila ikusten duguna da, ikasleen topaketa txiki bat ere egitea, ikasleen artekoa. Hau da, ez irakaslea izatea aldatzen dana, ez baizik eta ikasleen arteko topaketa. Pixkat barnetegiaren ideia jarraituz. Baina hori pentsatu dugu, ordutegi aldetik eta parte hartze aldetik zaila izango dela. Eta listo. Bigarren taldetxo bat. Igual ez aiguzu mesedez zein... Bai, gure taldea, Larraitz, Andrea eta Irurok. Osondo. Bale, guk pixkat ere hitz egin dugu, beraien nik ez dut hainbeste esperientzia izan online, baina beraiek bai eta pixkat esperientzia horretan oinarrituta, orduan zailtasunak ere bizi izan dituzte dagoeneko. Eta Andreak komentatzen zuen hasieran, adibidez bere kasuan baliabide falta izan dela zailtasun bat. Unibertsitateak ez dizkiola eman behar zituen baliabideak, ez dagoela plataforma komun bat, eta berak Skype bidez egin izan duela. Orduan, askatasun hori izan du, baina ona eta txarra izan daitekena, ez, aldi berean. Eta berak batez ere azpimarratzen zuen zaila izan dela, hasiera hori nola egin, ez? Igual pixka lotuta afektibotasuna eta taldeko esi hori sortzeari lotuta, ezta?
Eta orduan berak esaten zuena horrek ere ez alde txar bakoitzak alde on bat dakarrela, eta berak adibidez oso kalkulatua omen zituen klase guztiak, eta horrek eskatu dio prestakuntza handiago egitea. Orduan berak bazeukan dena kontrolpean. Ez dakit hori ona edo txarra den, baina bueno. Eta gero, bigarrena, hola garrantzitsua iruditu zaiguna izan da, moralki nola kudeatu, Larraitze komentatzen zuen, amatxoren papera egin duela, astero 2 email bidaltzen zizkien, bata zer modu zeuden ikusteko eta asteko eginkizunak, argi gera zitezen, eta beste bat oroitarazteko hurrengo egunean klase zutela ez dakit zer dutan zumen. Orduan pixkat gainean egon behar dugula. Eta bestetik ere komentatu dugu erakartzearen eta motibatzearen garrantzia, online nola egin dezakegun hori. Eta orduan, azkenean esan dugu, euskara taldeak hain txikiak direnez, ikaslek asko eskertzen dutela hurbiltasun hori, zure, pertsonalizazio edo atentzio hori, ematen diogun atentzio hori, eta hori nola mantendu online formatuan. Hori izan da beste erronketako bat. Gero mesedei dagokienez, komentatu dugu saretzea indartzea, gure arteko elkarlana indartzea, eta agian, lehenengo urtea pasa dugunok, materiala sortzen pasa dugu denbora asko, orduan, etorkizunean sartuko diren irakurleek gutxienez igual base bat izatea, orduan denok sortu duguna, nahi duenak partekatzen badu, eta karpeta bat sortzen badugu, etorkizuneko irakurleek izango duten nondik hasi. Askotan ez dugu nondik hasi, eta horrek ere zailtasun handia da. Eta bestetik, komentatu dugun beste mesedetako bat, Andreak esan duenari lotuta, izango litzateke eskuragarritasuna. Irakurle bakoitzak sortzen duena partekatzeko aukera izatea. Adibidez, nik tutorial bat egiten badut honen inguruan, ez dakit zer dutan, igual beste herrialde bateko ikasleak sar daitezke ikustera. Orduan, bakoitzak sortzen duena partekatzeko aukera ere izango dugu. Ez bakarrik ekitaldiak online egiten badira, baizik eta guk sortzen ditugun tailerrak, seminarioak edo dena delakoak. Eta horren arira ere komentatu du Larraitzek adibidez tanden bat egiteko aukera, adibidez arratsalde honetan geratuko gara, mintzatzeko ez dakit zer dutan. Eta nahi duena sar daiteke, eta hitz egin dezakegu, lasai asko denon artean nola zerbait igual eskolaz kanpokoa dena. Eta hori da, nagusiki komentatu duguna. Oso ondo, eskerrik asko. 3. taldea, Paula. Bueno, ni egonaz, Denis eta Iñakigaz. Eta, erronkei buruz komentatu duguna izan da, batez be, deitu diogu erronka filosofikoa, ez? Gure testu ingurua hain txarra, hain desastrosoa izan da, koronavirusa eukin dugulako, eta adibidez Iñakik esaten zuen, klaro, egunean Italian 1000 pertsona hiltzen egon diez, eta ni ontzen horiek klasera, eta lasai hasiko naz nor kasaltzen, orduan, zein da gure rola, zer rol hartu biogun, niri bai gertatu jate, ez? Koronavirusaz gain, gero Black Lives Matter protesta guztiak, eta egon gara, eta ikasleak egon dira, eta klaro, heltzen zara klasera, da ikustezuz, txarto dauzela, danon gauz txarto, egoera ez da ona, eta galdetzen diezu da, ez eskegaba guztia, ambulantziak, tiroteoak eta helikopteroak entzuten, da ez dut lorikein, da estresadeko eta azterketa finalak. Orduan apur bat hori zelan moldatu, ez? Ni galdetzen nien, Iñaki galdetzen zien, zelan zaudete? Lehenengo gauza, klasean sartzean, zelan zaudete? Nik bai bardina egiten da, gero apur bat, ez dakit, jakin behar badabie babesleku bat, osea, deskonektata dagoen babesleku bat behar badabe momentu horretan, edo galdetu, leku bat behar dozu eztabaida bat eukiteko, zure iritsi zen moteko zelan zauzena azaltzeko zenpetzen da oso. Eta hori, apur bat postura filosofiko hori zein da irakaslean rola, ez? Mundu guztize gure inguruen dagoenien egoera horretan, klasea normalen gogu, alde batera utziko gu, temia, babesleku txiki bat sortzeko haientzako, zerrein gogu. Eta gero beste erronka bat zen ebaluazio metodologia oso garrantzitsua dela, eta Denisek komentau dau, batzuetan ez dakigula oso ondo online bidez zer egin, azterketa bat egin, Iñakik komentau dau, Italian azterketa oralak egiten diesela, individualki ikasle guztiekin, nik adibidez proiektu kultural bat egin nien, eta gero eskatu nien, klasean Zoom bidez azaltzeko bere ikaskideei, eta bestei eskatu nien bebai, notan parte zan, galderan bat egitea horrei buruz, baina apur bat ebaluazio metodologia hori zelan egin online. Eta, Denis, nahi izu jarraitu mesedekin?
Bueno, proposamenei begira, komentatu dugu egitarau... Bueno, bale, orain bai. Komentatu dugu... Bai, entzuten zaitez? Bale. Egitarau kulturalak adibidez amankomunean egin ditzakegula, unibertsitate gure artean hitz egin eta hizlari bat unibertsitate bakoitzean izan beharrean, hizlaria orain ekonomikoki ere hobeto atera daiteke, hizlari bat badaukagu unibertsitate baterako batean baino gehiagon. Orduan izan daiteke hori, ez dakit, aukera on bat aprobetxatuta oraingo testu inguru hauek. Eta gero, gure arteko elkarlana ere bultzatu dezakegu, klaseak binaka egin edo organizatu dezakegu nolako tandemak ere aipatzen zen dituzten, guk ezagutzeko beste ikasleak zer egiten duten, ikasteko batak bestearengandik, eta baita gure ikasleak ere egoteko beste nazioetako ikasleekin harremanetan eta praktikatzeko beraien artean euskaraz, hori izan daiteke oso motibagarria nik uste. Eta gero komentatu dugu gure artean ere emailak bidali beharrean nahiko bizutsuak dira azkenan irakurtzeko egunero ibili beharrean emailak lan karga handia da erantzuten ez dakindik behintzat pixkat agobiatu egiten dute. Hola erabiltzeko Zooma baita ere gure artean hitz egiteko eta azkenean askoz errazagoa da eta azkarragoa. Eta gero, ikastaro bat egin dezakegula, adibidez, Zooma nola dijoan ikasteko, aprobetxatzeko olako erramientak dauzkaten baliabide guztiak. Eta, komentatu du Iñakik izan daitekeela zalantzan jarri daiteke proposamen hau, zeren unibertsitate bakoitzak azkenean bere tresna dauka edo bere tresna digitala, batzuk Zoom, nik adibidez Microsoft Teamsekin lan egin dut batez ere, eta izan daiteke pixka bat zaila bat erabakitzen, ez Zoom ikasiko dugu edo ez da inerreixa azkenean. Baina nik uste hori dela dena, ez dakit, gutxi gora bera. Eskerrik asko. Laugarren taldea. Bai, ni unai lauzirikakin aritu naiz. Eta alderdi negatibo da zailtasunen inguruan, aipatu dugu batez ere, zuzenketa pilaketa, bere kasuan klase partikularrak ere egin ditu, segimendua bermatzeko eta bar. Gero zer gehiago, ordutegiaren aldetik berak zailtasunak izan ditu, Australian zuen ikasleren bat bazuen, Madrilen, eta orduan azterketa garaian, batez ere, azterketa garaian presentzialki egin behar izan ditu, eta batean kursoa online egin behar, eta azterketara etorri arazi, berak esan du, bere moldea izan da, beste bat, ez? Unibertsitateak eskatzen zuenaren beste gildo batetik joan da. Eta gero aipatu duguna da, ziurrenik matrikulazio jaitsiera ekarriko duela honek, batzuek, hau da, gizakia animalia soziala da, eta orduan batzuek nahiago dute presentzialki eta hartu emanetan. Hemen ikusten da, hemen ere, batzuek nahiago izan dugu bertatik bertara egin kursoa, ahal izan dugu, no? Beste batzuek, bai? Eta gero zer gehiago, giza baliabideen trataera, ez? Urte batean bideoak txertatzen baditugu plataforman, urrengo urtean hori jarri, eta soldata jaitsiko digute, edo jada badagoenez material hori ez dute kontratatuko irakurlea, edo gogoeta hori, ez? Hori da. Eta bigarren partean, aipatu dugu baita ere, alderdi negatiboen artean, distantziamentua edo oztasuna, baina bestalde, alderdi mesedegarrietan ere aipatu dugu, ikasle batzuek online eginda, behar bada, badutela emozionalki beste jarrera bat, edo gerturatzen dira, edo
pixkat kontraesana dirudi ez, batetik ostasuna ekar lezakenak, berotasuna ere ekar lezakelako, berak aipatzen zuen, ikasle batek, barkatuko didazu, baina anekdotikoa da eta interesgarria ez, arpa jo ziola, kurtsoan, niri adibidez ikasle bat, pijaman agertu zitzaidan, hartz pijama batekin, eta hori, hurbiltze ahalegin hori ez. Eta, zertarako izan da mesedegarri, batez ere, teknologia berriak zein diren, eta nola erabiltzen diren ikasteko, edo saiatzeko, mintzat, ez? Eta hori aurrezten dugu, unibertsitatera joan beharra, adibidez Chicagon da bilena, urtu bete behar du jateko unibertsitatera, eta joan etorri hori aurrezten du, ez? Nire kasuan, bizikletan 15 minutu nituen, baina beste kontua da. Eta aipatzen zuen unaik, maitasun handiz egindako hezkuntza ere izan daitekeela, ez? Koitzaren araberakoa nola plantatzen dugun edo. Hirugarren puntuan, zer egin dezakegun etorkizunera begira, pixka bat betiko, ez? Gure arteko terapia ere bultzatu beharko genukela, eta behar bada, Denisen hildotik, behar bada jitsi bidez, edo Zoom bidez, edo horrelakoen bidez, e-mailez baino pertsonalagoa izan liteke. Gero material banaketa ere aipatu dugu, baina material banaketaren infrentzua edo bada ez, batzuek lan asko egin dute materialgintzan, eta aur horiek banatzeko ego hori badago, ez? Neutroki diot egoarena, baina noski, kosta zaigun zerbait partekatzea, kostatzen da, bai? Eta behar bada, ezagutu behar dugu elkar partekatze hori bideratzeko. Eta atzo aipatzen genuen behar bada, irakurle topaketak oso ongi daude, seminarioak eta partekatzeak oso ongi daude, baina behar bada tabernako topaketak ere beharko genituzke, edo konbibentzia batzuk. Ez dakit. Asteburu pasa, nork aipatzen zuen Valentzian edo egiten omen dute. Eta hori, ekitaldiak online jada aipatu dira, eta hori xe aipatu dugu. Eta azten bazaitu nahi, izuk esan zerbait. Bai, gure taldean Gari, Saurrena da Hirurok, aritu gara. Gauza asko esan da daude, noski. Lehenengo zatian, nork bere esperientzia edo kontatu du, desberdina, Hirurona, horre eskolak emateko moduari dagokionez edo, Hirurok aritu gara online, Sabrenak Skype bidez eman ditu eskolak, eta Garik eta biok Zoom erabili dugu. Orduan, lehenengo zati horretan, batez ere, zailtasunei buruz edo aritu gara, eta saiatu gara gure artean soluzioak bilatzen edo elkarri soluzio posibleak edo proposatzen. Eta, ideia batzuk edo atera dira. Horra adibidez, kontu bat da, eta uste dut Hirurok aipatu dugula, konexioaren kontua, hainbatetan, sarea edo erori egin dela, eta orduan ikasle batzuek ezin izan dutela eskola jarraitu. Orduan, horrelakoetan, saioa edo grabatzeari buruzko, kontuari buruz, ez? Hor nik, eta haiei komentatu diet, neukan zalantzetako bat edo zen, horrela jokatuz gero beti, hau da, saio guztiak grabatuz gero, eta horiek, grabazioiek ikaslei edo helarazi, ea gero horrek elukeen edo eragingo ikasleen parte hartzea edo gutxitzea eskoletan, ez? Hau da, bide hori eskuragarri balin badute, zertarako parte hartuko dute eskolako dinamikan edo talde dinamikan, ez? Eta, horre adibidez Garik komentatu du, unibertsitatetik edo horri irizpideak edo markatu dituztela edo horri dagokionez, Zoomeko grabazioi edo dagokionez, eta orduan ikasleak
ikasleek eskadezaketela, eskatu egin behar dutela, bideo hori, eta nolabait justifikatu egin behar dutela edo azaldu egin behar dutela zergatik eskatzen duten. Ez, zergatik ezin izan diren konektatu eta beste, nolabait azalpen hori. Eta, gero, bigarren zatian edo, aipatu dugu, zailtasun, bakoitzak onork bereak, lortu dugula, ez, aurre egitea edo egoerari, baina aipatu dugula hirurok gainera nekea hitza, ez? Eta horrekin lotuta proposamenei edo erronkei aurre egiteko neke puntu hori edo nabaritu dela, ez? Edo nola ere, aipatu ditugu proposamen batzuk, hemen aipatu dira, gehienak, materiala elkartrukatzearena, eta gero, Garik bota du beste ideia bat, eta hemen beste talde batek ere proposatu du, ikasleak, herrialde desberdinetako ikasleak harremanetan jarriko dituen edo plataforma, edo moduren bat, edo arakatzea edo bilatzea, ez? Eta, Garik ondo ulertu balin badut, bestela berak zuzen bezala mesadez, Garik planteatzen duena da, batez ere, ondo ulertu diot, euskara praktikatzeko. Bai, eta hori ere oso motibatzaile izan daitekela ikasleentzat, ez? Ikustea gai direla beste, hasteko euskaraz komunikatzeko, eta gainera, beste herrialde bateko euskara ikasleekin harremanetan edo izatik. Orduan, berak esaten zuen ez daukala nolabait proposamen zehatz bat edo horren inguruan, eta baina, ideia behintzat bota du. Eta hori izan da, pixka bat gure taldean ez egin dena. Osondo. Eskerrik asko iradokizun guzti hauengatik, nik uste dut jasoko ditugula, igual elkar banatuko ditugula, eta kontuan izan da, bai. Ze, neko larri gabiltza eta Garbinek eta eneko badaukate zer esateko ere. Labur. Zun profesionalarena komentatu du lehen eta gogoratu dut, Unai Lauzirikak egin zuen saio ireki hori, lehen aipatu duguna, ez? Nik ere parte hartu izan alduen, entzune izan alduen. Ez dakit zun bitartez egin zenuen Unai, nire kasuan bi kolaboratori badugu unibertsitatetik, baina bakarrik ikaslei zuzenduta, ez da zerbait irekia, ez? Zentzu hortan ez dakit zun profesionalak aukera hori ematen duen, edo beste programaren bat dagoen, edo interesgarria izango litzateke, Unairen iniziatiba hori ondo gontzan, oso ondo gontzan, eta uste dut zumek edo orain dugun egoerak hori aprobetxatu zakogula, ez? Bai, Unai. Labur esateko. Berez, Zoom bat da, azken filan dena dela berdinak. Gure unibertsitatea dauka software bat erosita, Alemaniako asko daukatena da, BBB edo Big Blue Button edo deitzen da. Claro, gertatzen dena da, beti bidali behar duzu esteka bat eta pasaitz bat, baina hori ez da faktiblea Twitterretik eta Facebooketik baldin bazaude. Orduan, jartzen duzu zabalean, horrek arriskua dauka, zen Zoomeko toki askotan sartzen dizkizu troll deitzen diren horiek, fastidiatzera. Baina berez horrelako batean izan zen. Oso ondertetzen du, ni badakit Andre Ontzinala, eta beste batzuk ustotea Iñaki Alfaro edibili zen, talakoak, baina eskatzen duen kriston lana, gidoi modure ipintzeko, gero oso eraginkorra da, klasean ikaslek eta jarraitzen dute, baina eskatzen du lana. Nik hortik jauko nuke, zen azken finean, etxean gaude, 200 euro kostatzen da. Osea, 200 euroko dirusari ematen zaio izlariari, diru laguntza deialdietan sartu daiteke, eta guk horrelako alena genietu 2015an Lut Gamez eta baita 2016an beste autore batzuk. Claro, pasatzen dena da, orain etxe barrukoa zena, orain kanpoan hain daiteke.
Orduan, nizatik egongo naz Zulaika bezalako toten bat, 70 urteetako pertsona bat Euskal Herrian bizi ez dago Renon, aprobetxa dezagun denok. Edo Kiko Amonarrizek adibidez, nik ikego miratu nun urtarrian edo otzailean, eta ero Kiko Amonarrizek eman zuen Gasteizko Oian Eder jauregian Instagram bidezko hitzaldi bat. Eta Oian Ederkoan jarraitu nun, eta zeden 5 pertsona, eta guk euki dinetu 90. Orduan, ondo ertetzen du, eta nik esaten dudana bestatek entzun du. Ez dakit zuen ikasleak nola izan ziren, baina didez, Valentziako hizkuntza eskolako ikasleak eta ziren. Orduan zentzu horretan, eta ni neukero jarrituko nituzke zen. Ni soziolinguistikazia pixkat orain onartenago, baina bestatek egingo luke zerbait antropologiaz, jo, eske, azken finean da txikita la apuesta, ez daten dena. Hori bai, Zoom, eta etxean gaude, Zoom koñazoa da, gauza dire modura, zen Zoomen zuke hon behar duzun zu, baina beste pertsonaten behar da atzetik, zen nik Zoomak egin ditut bai Etxeparekin, bai besteekin, bai Jaurlaritzakin, lehendakaritzakin, eta bat egon behar da, barrein garbine dago moduran hor kontrolatzen, beste bat hitz egiten, baina bestela nik uste gero ondo irtetzen dula. Eta gaina merkea da, zen Erasmus bat antolatzeak urtebeteko lana ematen du, eta gero nik 4 Erasmus antolatu nituen, eta 3 joan zizkit zakutik hartzera eta asteetako lana galdu dut. Ba, bueno, hori zen esateko. Bai, bueno, mila esker, denoi, Loreak esan duen bezala, guk hemen... Ai, ez dut ikusi. Bai, Gari, aurrea. Bai, barkatu, gauza bakar bat gaitu nahi nuen, eta justo unek epatu dolako Zoom koñazo batela. Eta bada justo pixka talde batean edo komunikatzeko era pixka bat informalago bat ez ote den egongo. Eta bai, iruditzen zait emaila oso zurruna dela, baina unairekin bat nator Zooma ere ez dela munduko onena. Eta beraz, ez dakit informalegia den edo pixka bat borondate sozial handiegia eskatzen duen, baina halako talde WhatsApp, nik neuk ez dut WhatsAppik erabiltzen dira, WhatsApp edo Facebook edo halako gauza askoz informalago batek uste erraztuko lukeela justu komunikazio pixka bat, ez dakit, malguago bat. Hori bakarrik epatu nahi duen, barkatu. Bai, mila esker ez dakigu hemen denok Facebooken aktibo zareten, WhatsAppa ez horre buru bat ikusten dut ez esaten, Gari, zu ez zaude WhatsAppen, ez? Baina, bueno, aztertzeko moduko gauza da, bai. Bueno, guk gauza guzti hauek apuntatu ditugu, eta baliogarria izango da, hurrengo hilabeteak eta zehatzeko, lantzeko, tarte eman nahi genizuen zuek ere zuen artean, ez, holako topagune bat eukitzeko, eta 2-3 artean gauza berriak pentsatzeko, edo pixkat, holako zerrendatxo bat egiteko, bai. Orduan hau izango da abia puntua. Gauza batzuk aipatuko dizkizuegu, oain neko eta biok ja azkeneko txampa egiten dugunean. Iruditzen baldin bazaizue, igual bai olako atxeden bat 5 minutu beharko ditugu, eta jarraituko dugu hemendik 5 minututa, ja azkeneko txampa, eta gero ja denak bazkaltzea, eta ja hasta burura jungo gea. Bai, 5 minutu orduan, bai?